gaurkoan hemen batu gaituena, bada ulertzen dugula Altsasuko gertakaria eta gertatzen ari diren gauza guzti hauen aurrean sortuk bere irakurketa plazaratu nahi duela. Eta lehenik eta behin esaten duguna da gure elkartasunik beroena luzatu nahi diogula Altsasuko herriari eta baita ere atxilotuak izan diren personen askatasuna eskatzen dugula. Esaten duguna da azken egunotan bizi izan duguna beste garai batzuk dakarzkigula gogora eta horretarako aldagai guztiak mahai gainean egon direla. Estatuak orkestatutako herri baten kriminalizazioa, atxiloketak eta audientzia nazionala ere berriro ere saltsan edo tartean sartu izana. Eta guzti horrekin esaten duguna da Altsasun gertatu dena, Altsasu gainditzen duen gauza bat ere izan dela. Altsasun gertatu dena Euskal Herriko kontestuan kokatu behar dugula. Eta hori baieztatuta ulertzen duguna da herri honetan bakea ezin du nahi duen estatu estrategia baten aurrean aurkitzen garela. Herri honi bakea lapurtu nahi diotela. Eta ulertzen dugula saiakera honen atzean ere estatuak Euskal Herriari eskaintzen dion estatu eredua bera dagoela. Eta horrekin esaten duguna da azkeneko urteetan salatu izan dugun bezala, estatuak autu hori egiten duela, etak armak utzi eta 5 urtera, haietetik 5 urte pasa direnean, Euskal jendarteak behin eta berriz ozen bakearen aldekotasuna aldarrikatu duenean, eta estatua aldiz, ordutik, beti bezala, bakerarako aukera oro oztopatzeko eta ezintzeko ahaleginan segitzen duela. Eta horren adibideak azken urteotan nabarmenak izan dira. Presoen egoeran, hobekuntzak ez ezik, zailtasunak bere horretan segitzen dute. Eta euskal presoek edota euskal jendarte zibilak aurrera urratsak proposatu dituen bakoitzean eremu horretan, estatuak kriminalizazioarekin eutsi dio. Beste adibide garden bat bada, etak desarmerako apostu argia egin duenean, desarme hori modu ordenatu eta ahalik eta azkarren batean egiteko oztopo guztiak mahai gaineratu dituela. Eta horren adibidea izan dira ere, azkeneko aste hauetan gertatutako operazioak edota Mikel Irastortzaren atxiloketa bera. Eta azkenekoz, aipatzen dugu ere biktimen alorrean, biktima guztien onarpenari bizkarra eman, eta garaile eta garaituen errelatoa betikotzeko asmotan aritu direla. Hori da pasadena azken urteetan. Eta horren aurrean, orain hau. Eta iduritzen zaigu, orain hau, Altsasun gertatu den guzti hau, eta beste hainbat adierazpide ere, tartean militarren maniobra ugariak azken egunotan, edo Guardia Zibilaren presentzia herri eta esparru askotan, guzti horiek badatozela Euskal Herriaren desmilitarizazioaren gaia berriro ere erdigunean kokatzera. Eta gure ustez, gatazkaren ondorioen konpontze eza adierazten duen beste aldagai hau berriro ere erdigunean kokatzera. Eta guzti horrekin, ulertzen dugu, estatuak esan bezala bakea ezin du nahi duela, eta bi helburu bilatzen dituela oraingoan ere. Alde batetik, desmilitarizazioaren aldarrikapena bera kriminalizatzea, eta horrekin ere gatazkaren ondorioak betikotzeko urratsak ematea, eta beste alde batetik garaile eta garaituen errelatoan oinarritutako lerroari segida ematea. Eta horrekin, eta horregatik, baieztatzen dugu euskal jendarteak dagoeneko badakiena. Estatuak ez duela konponbide iraunkor, arrazoizko eta oso bat nahi. Bere interes politikoak direla tarteko. Eta horren aurrean ere esaten dugu ez dugula onartuko. Herri honek bakea nahi eta behar duela.
eta ahalegin guztiak egingo ditugula bake osoa Euskal Herrira ekartzeko. Eta horrekin ere esaten duguna da, ozen, Euskal Herria bakean utzi eta Euskal Herriak bakean bizi nahi duela. Eta guzti horrekin, azpimarratzen dugu sortuk lau ardatzen gainean uste duela eraiki beharko genukela bake oso hori. Eta uste dugula, berandu baino lehen, Euskal jendarteak horiek erdietsiko dituela. Eta ardatzoiek dira. Lehenengoa, etaren desarmea eman beharko dela. Estatuaren borondatearen gainetik baldin bada ere, berriro ere esango dut. Etaren desarmea eman beharko dela, estatuaren borondatearen gainetik bada ere. Bigarrena, presoak kalera atera beharko ditugula. Euskal jendartearen baitan lortzen ditugun adostasun eta erritmoen arabera. Hirugarrenik, biktima guztien aitortza eman beharko dela, eta egi osoa zor zaiola ere herri honi. Eta laugarrena, herri honetan dauden indar armatu eta polizialak ere alde egin beharko dutela. Iduritzen zaigu, lau proposamen edo lau ardatz hauek ez direla sorturenak, ez direla soilik ezker abertzalerenak. Iduritzen zaigu, lau ardatz hauek zentzu komunekoak direla, nazioarteko komunidadeak babestuak, nazioarteko esperientzia ezberdinak abalatuak, eta bereziki Euskal jendartearen gehiengoak bere egiten dituenak. Eta hori esan da, eta horrela kokatuta azkeneko gertaera hauek ere, sortuk uste du beharrezkoa dela herri honetan hausnarketa bat zabaltzea, ahalik eta jendarte eragile eta esparru gehienen artean proposatzeko zein izan beharko litzateken sortu den egoera oneri eman beharreko erantzuna, eta zein izan beharko litzateken herri honetara berandu baino lehen gehiengoaren borondateari jarraiki bakea ekartzeko lerroa.